Zorionak, gaur nazioarteko ingurumenaren eguna ospatzen ari gara, egun oso garrantzitsua mundu mailan itsasoaren eta ingurumenaren zaintza aldarrikatzen dugulako, eta guretzako ere garrantzitsua denez dotore jarri gara. Aurten, kutsadura plastikorik ez lelopean datorkigu, eta hemen materren zeo zer badakigu horretaz. Lehengo urtean, 127.000 plastiko zati hartu genitun, bai hondakin handiak, bai txiki-txikiak, gero mikroplastiko, nanoplastiko bihurtzen direnak, eta gure aire, gure lur eta gure ura kutsatzen duteenak. Gaur eta beti, zure eta gure esku dago honi aurre egitea. Horregatik gogoratu, hondakinik hoberena, sortzen ez dena!